nik uste, ente, bueno, kalderak etxu iku, ituzu bihar bat ima da, ez? Baina, nik uste gauzikan garantzitzuen adala, gerra bukatuta ondoren frankismoa pasata, esatean transizio hori egin ondoren, ofizialki estatxore zentia, ez Euskal Gobernuak, ez Gobernu Espainiolak eta inortxorek estatxore zentia ofizialki, hori da benetako nik uste zama ikeragarria dela hori. Ez, inkluso, instituziotan hain goian ibili gabe ere, diputazioak, udaletxeek, edo beste edozeinek gutxinez artxibategi bat egin daukitzia, zentzua, danana, eta atentzio minimo bat, ba, karta bihali edo, gogoratu gehala esanaz edo, inoiz, inoiz, sekularez, ez da pene duen egin digan ere, sekularez, eh? Nik uste, benetan grabeena hori dela. Bai, nik uste hori oso grabea, nik uste den, eh? Hain beste urte pasatak jo, inork, inungo atentzio egin ezekitzia, Konozimen, pasa espaldimazan bezala, esarre pasa espaldimazan bezala.